atzera denak! Bestela jende akabatzen hasiko naiz! Lasaitu zaitez, mesedez! Ez egin damutuko zaizunik! Ez naiz hain prometan! Eskatzen dudana emate espaia zuen, jota hementxe akabatuko bankuko zuzendaria! Zuzendaria? Egin tira horreri! Ah, lertu kaskezurra horri! Serio, inaiz, eh? Baita guere, bankeroa da! Txeke sistrin baten gatik ere komisioa kobratzen dit! Ara ni izadarri joatxu! Tiro inda burua lertuko jo! Ez, potrotara gehiago sufrituko uta! Lasaitu gaitezen denok. Negoziatzailea naiz, iritsi gaitezen akordio batera. Bale ba, kotxe bat nahi dut, eta depositoa beteta. Zurekin ez, zuzendariarekin. Nire hipoteka negoziatu nahi dut. 70 urte ditut, eta 30 falta zaizkit kreditua ordaintzeko. Ala, portzulo! Arte zuen tipo eta ez nien baleatu! Ez da zuen tregatu! Ez errenditu orain! Total, justizia nola dagoen ikusita, gillenez ere, bi urte eroriko zaizkizu! Zer dia ba, bi urte, eh? Gaina igual libratuko zara, Pantoja bezala! Gauen dio! Oain bai, oain kasu inbarko jazue! Zergaiti dago buelta eman da? Aurpegia ikusi nahi diego! Honek ez du banketxean lan iten eta ez da politikoa. Bueno, oain ez behintzat. Nola orain ez behintzat? Aurpegi ikusi behar diogu, ez dela ez da otraturik. Joder, Luis Barcenas da! Bueno, baina kospedalek esan du oain ez dagoela zer ikusi Partido Popularrakin. Bortzuloneoneak egingo dira tiro, erre.